Zutik emakumeak hautsi gure kateak, zutik, zutik, zutik. Pandemian zehar ere, instituzio hauek emakumeoi huts egin digute. Ez ordea komunitateak. Herriz herri eta auzoz auzo, milaka herritar antolatu gara auzokideen artean elkar lagundu eta zaintzeko. Esperientzia hauetan zehar, etengabe sumatu dugu zerbitzu publikoen inplikazio beharra, baliabide publikoen ezinbestekotasuna. Aurten ere, instituzioak salatu nahi ditugu. Euren itxutasunean egoera honen aurrean age babestuago utzi gaituztelako, age gehiago porretu gaituztelako. Baina, testuinguru honetan, inoiz baino gehiago, zerbitzu publikoak babestu eta zerbitzu publikoetan inbertitu behar dela aldarrikatu nahi dugu. Zerbitzu publikoak dira denontzako bizitza duinak eta emakumeonganako indarkeriari gabeko bizitzak bermatzeko giltza. Publikoa murriztea eta privatizatzea indarkeria matxista indartitzea da. Zerbitzu publikoek funtsezko zeregina dute indarkeria matxista identifikatu, erreparatu eta desagerrarazteko. Horregatik, zerbitzu publikoak defendatzeaz ari garenaen, gizarte zerbitzuak indartzeaz eta prestazio publikoak areagotzeaz ari gara. Hezkuntza publikoan eta hezkidetzan inbertitzeaz eta osasun sistema publiko unibertsal eta kalitatezkoa bermatzeaz. Testuinguru pandemikoa konplexua bada ere, ezinbestekoa da feministok gure aldarrikapenak entzunarazteko zirrikitu eta moldeak topatzea. Gure borroka ere esentziala da, eta ezin du egoera baretu arte itzal. Orain ari dira gauzak gertatzen, orain da erantzunak emateko unea. Horregatik, indarkeria matxistaren aurrean, zerbitzu publikoa defendatu.